Kaixo, 13 urte hauetan oso gustorako garenez, bideo bat prestatu dugu momentu on guztiak gogoan izateko. Beno, txiki-txikia ginenean ikastolan sartu eta ongitorria eman ziguten Kontxita, Amaiak eta Esterrek. Eta ondoren haurrezkuntzara pasa eta bikain irakurtzen ikasi genuen Bego eta Andonerekin. Eta azkenik lehen hezkuntzara ja pasa ginen eta momentu on asko pasa genituen Iriazabalo eta Elenerekin. Gaixo Narronko, 2 urte on ginen zurekin eta asko ikasi nuen, naiz eta iskanbila txiki batzuk izan, baina bihotzen eramango zaitut beti. David, 2 urte zaragarri pasa genituen zurekin. Mi esker gure kamara pertsonala izateagatik eta famatuak ginela sentiarazteagatik. Gaztiraian oso gustora egon ginen. Jon Gutierrez, Leire Gutierrez, Ander Gutierrez eta Ainhoa Gutierrez. Imanol, badakigu zure azterketak kopiazinak direla, oietze ba? Ba, jongi dakigu eta Arantxa beti gogoan izango dut zure espagata. Ni esker, urte hauen gatik. Ni oso gustora egon nahi zurekin 2 urte hauetan eta asko lagundu didazu. Nire partez, eskerrak eman nahi izkizut urte hauetan gu aguantatzeagatik. Oso gustora egon gara, batzuetan irabilak egon dira baina. Oso ongi. Haupa Xabi, zu nire lehenengo irakaslea izan zinen eta berrian nintzenean asko lagundu zenidan. Beti gogoratuko dugu zure 5 litratako urbotil handiak. Eta ez dut inoiz aztuko gutxiegi jarri zenidanean azterketa batean, eulatera joateagatik eta ez abixatzeagatik. Kontuan hartuko dut. Eta baita ere eskerrik asko debatxerako ainongi prestatzeagatik. A ver tú, melocotón. Pink Floyd, ¿ha hecho la tarea? Jaime. ¿Jaime? ¿Quién no? No ha hecho la tarea. Fer, eskerrik asko astelenetan lehenengo orduan gu aguantatzeagatik. Ezaztu gutaz! Eta Maia Tapiz, eskerrik asko ikasbideira gurekin etortzeagatik, eta? Eskerrik asko abesti batzuk erakusteagatik. Witches everywhere, witches flying to you. Come on to the cruising with Sunny, going to the witches ceremony. Apa, Feliz, faltan botako ditugu zure eguneroko agurrak. Apa, Lope, apa, Rankin, eta zure esaldi famatuak. Ala aparato romano, eta ala P.C. Eta beno ekaitz, faltan botako zaitugu. Betidanik egon zara gurekin, eta gurekin hasi zara. Eta torrano ez amarrano. ¡Llegano! Horren ikustera, Mikele, mi radio eta mi ordenador. Zure klaseetan primera pasa dugu balonazo bat emanaren. Oso ongi, Manol. Oso lagun ona. Aizu txikita, morfosintaxia gora, morfosintaxia bera, aze motera garen, egiza? Edu, eskerrik asko gure ibilbidea argiago ikusten laguntzagatik. Eta segio itxura, baina ze humorea, Edu. Ni esker Fergu. Zure klase aspalgarriak divertigarri egiteagatik. Hau pantua! Hace alucinea Holandan, Gaixo Amaia, oso gustora egon gara urte hauetan. Eta, pues, egiten duelo de miradak, atzean. Eta baina. Baina zaitu Amaia. Gurasoak oso informatuak izateagatik egin behar zutun monumentoeneko. Eta bueno, behiaren aurrunaldia ez dugu inoiz aztuko eta zure alabarena ez da, eane? Faltan botako zaitugu. Pasun, pazientza izan duzu, gurekin erligion eta hori 3 garela. Oso irakasle jatorra zara. Joselu, mila esker gure argazkilari profesionala izateagatik naiz eta guztietan gaizki atera eta baita ere behar izan dugunean lagundu izan gaituzulako. Ez dugu zure umore jora jurianoa inoiz aztuko, ez da zure lan bereziak ere. Ikastolako irakasle guapoena izan zara eta beti bihatzean eramango zaitu. Mila esker. Arretxi, zure kamiseta, celebre eta originalak beti gogoan izanen ditugu. Eta zure laguntzak ere beti gogoan. Unai, bozina berria erosi. Apa, Marijo. Letitia, txirula zerketan gogoan. Jaime eta Zulaika, haze barea, karakola eta barea. What the hell are you doing? Me? No, my son.
Estás en Belén con los pastores. Bueno, Antxon, azkenean ez diguzu erakutsi kolakabaren errezeta. Eta eskerrik asko zure klaseak arinagoak egiteagatik historia berezi horiekin. Eta, bueno, Beyoncé ezin izan du etorri. Que la fuerza te acompañe. Bueno, Amaia, eskerrik asko pazientzia hau izateagatik gure relazio amorodi honetan, eta bueno, mila esker eta ongi jarraitu. Kaixo Andoni, mila esker zure motivazioa guregan jartzagatik eta guregan sinistagatik ere. Eta Nerea Zulaika, mila esker gu aguantatzeagatik, primerako irakasle izateagatik, eta Hungrian primerako bidaia izan genuelako. Venga, Alfonso, azterketatak errespetatu, Bueno, baina berdin baita zaitugu. Eta zu, Feliz, ikasbideaiko polizio beren azara, David. Ikasteko beste modu bat erakutsi zenigun. Ongi pasaz, asko ikasi genuen zurekin. Eta eskerrik asko inkulkatu zenigun baloreengatik. Eskerrik asko, David. Jaime, ez ditut aditzak aztuko. Eta posturetiaren partez, oso ongi pasa dugula zure filoko klase produktiboetan. Hau Ponea Martínez, 3. mailan gure tutorea izateagatik, eskerrak eman nahi dizkizugu, pazientzia handia izateagatik gurekin. Eta espero dugu oso pozik ibiltzea, eta Jon Alfonso ere oso pozik eta osasuntxu azitzea. Uxu bat. Patxi Arellano, fino bat. Zara un fino, Patxi. I love you! Joseba, gure lehenengo tutorea. Eta Antoan azkenikoa. Eskerrik asko gurekin jarritako gogoak eta pazientzia. Eta transmititu diguztun energia eta konfiantza guztiagatik. Ez dugu inoiz aztuko, eta eskerrik asko. Hau pasauztarra! Beno, Iban, demora gutxi egon gara zurekin. Baina matematikak ikusteko beste ikuspuntu bat eman diguztu. Eta espero dugu Zaile komandantea izatea. Eneko goraberak izan ditugu, baina beti egon zara guretzat, eta klase osoaren partetik nahi dizugu esan. Eskerrik asko! Aupa, Jaime! Azterketak zaila jarria den, amaruzkina agertu zaigu eta probatu dugu. Aupa, Jaime! Bueno, motivatu zara asko azterketak egiten eta hori, baina espero dut ongi izatea, Jaime. Ongi pasa. Eskerrak eman nahi dizuegu ikastolako irakasle guztiei ikastolan izandako urte hauengatik oso ongi pasatu dugu eta asko ikasi dugu txikitatik hasi ginenetik. Asko zaret eta ezin dizuegu zerbait esan, baina hori, mila esker guztiei eta musu asko eta agurrero bat. Gaur ez noa etxera zerre, decepzionatu da